Hau da, beste aloe bat da hau, aloe bera bat. Bueno, bere loria. Eta ikusten duzuenez, goiko puntak gitxia daukaz. Bestia ugeritxe bazan. Eta hemen ikusten duzuenez, hau pixkak gehitxua definituta bezala ikusten da. Igual fondua zuritxe daukalako. Oine hemen bideo arketa egiten nabilela. Gero beko honek ikusten dira similego bezala, honen goiko honekin konparatuta. Eta hemen ja trongoen bera ikusten du, lehen ikusi duna. Nola daukazen bere ostrotxuak. Eta jarraitoko ikusten trongoaren sorrera nolakoa da. Ikusten duzuen bezala, hemen berezko sarrera pixkatola okerrantzien da, eta gero ja zuzenantzien urtetzen dago kertenak. Ja, izatez, bestitan nolaz izaten da. Usten dut, berak aukera ematen dion lekuegatik dela. Hau izango litzake, hoxe. Eta beste aldeko hau, bere laguna, katu txiki bat, hemen dakuna. Bere aldemenien duena. Lagun itxen. Hau izango litzake, beste aloe bera bat.